première institution supranationale, c'est l'Europe qui commence à s'unir. Les règles... He stands now in the floodlight and he's giving the victory sign for all his might from the sun itself. This is your victory. 1949. Bigarren Mundu Gerraren ondoren, Europa berregituratzen ari da. Zientzialari handi askok ihes egin dute Estatu Batuetara, eta Europako ikerkuntzaren maila ez da oso ona. Egoera irauli nahian, Louis de Broglie Nobel saridun ameslariak fisikaren erreferentzia eta bakearen motor izango zen laborategi bat sortzea proposatzen du. 18 hilabete geroago, Europako 12 herrialdek Conseil Européen pour la Recherche Nucléaire, CERN laborategia sortzea adosten dute. Egoitza eraikitzeko Geneva aukeratzen dute. 2 azeleragailu eraikitzen hasten dira. Sinkroziklotroia eta beste bat handiagoa, protoi-sinkrotoia. CERN abian da. 1954. Genevatik gertu, Meirin herrixkan, laborategi berria eraikitzeko lanak hasi ziren. Urtebeteko epean, nekazal lurretan azeleragailuak hartzeko beharrezko ziren tailer, bulego eta eraikinak eraiki zituzten. Sinkroziklotroiaren 5 metroko lodierako hormak berehala jaso zituzten. Sinkroziklotroiaren bobina magnetikoak Meirinera eramatea kontu handiz egindako lana da. Sinkroziklotroia forma hartzen ari da piezaz pieza, 2500 tonako makina eratu arte. 7,2 metroko diametroa duten 2 bobina magnetiko jartzen dira, 1800 ampereko korrontearekin, 2 teslako eremu magnetikoa sortzeko gaitasunarekin. 1957ko udarako, sinkroziklotroia CERNeko lehen azeleragailua prest dago. Makina berria protoiak abiadura handian jartzeko gai da, eta horrela, talka egitean, protoiek milioika partikula berri sortzen dituzte. Hortaz, zientzialariek nahi adina neurketa egin ahal izango dituzte. 1957 urtean, Europa osoko zientzialariak iritsi ziren CERNera. Tartean zeuden Maria eta Giuseppe Fidecaro. Giuseppek oso bizitza laburreko partikula bat ikertu nahi zuen, pioia. Teorian, indargabetzean, pioiak elektroi eta neutrino bihurtu behar zuen, baina ez zegoen frogatuta. Giusepperen taldeak prestatutako saioak ordu gutxitan egiaztatu ahal izan zuen pioiaren bilakaera. Aurkikuntzak berehala zabaldu zuen CERNen izena munduan zehar. Ondorengo urteetan, zientzialariek partikulen, atomoen eta nukleoen neurketa ugari egin zituzten sinkroziklotroian. 1980ko abenduan, haren egitekoa bukatutzat eman zen arte. They generate a magnetic field of 2 Tesla. Telesonic enpresa gipuzkoarrak egin du ikusten ari garen CERNeko sinkroziklotroiaren mapina. Egunero CERNen bertan 100 bisitarik ikusten duten lana. Beraiek eraiki zuten lehenengo azeleradorea nolabait ere jendeari erakutsi nahi zioten, eta azeleradora berez itzalita dagoen pieza gornizko makina handi bada, eta nolabait hori erakutsi nahi zuten, eta gainera erakutsi nahi zuten nola funtzionatzen zuen. Hau da, zertarako balio zuen eta zelan egiten zuen. Beraiek argi zeukaten helburu didaktiko hori, hau da, jendeari erakutsi nahi zioten makina hori eta makina horrek nola funtzionatzen zuen, baina hori nola egituratu, nola egikaritzea gidoia montatzen, esaldi bakoitza aukeratzen, irudi bakoitza aukeratzen, 4 hilabete edo pasa genituen. Oso pieza komplikatua zen, ze makina handi bada eta
makinarekiko gela txiki batean sartuta dago, beraz, oso gertutik proiektatu behartzan, erpin eta pizza pila, txiki pila bat dauzka, eta beraz, bueno, azkenean 6 bideo desberdin egin behar izan gendu genituen, 8 proiektorekin eta sortu genduen hango mapin hori. Fisikariak nik uste baina askoz teknologiarekiko arrotzak dira. Fisikariak teknologia ez zaie berez gustatzen, eta bestalde ingenieroei teknologia bera bakarrik gustatzen zaie. Orduan, guzti hori lantzea oso polita izan da. Inungo emotibidaderik ez zuten hasiera mentzat onartu nahi. Kosta inzitzaigun, konbentzitzen, behartzula, ez? Azkenean aurkitu genitun, bi zientzialari, 80 urte baino gehiago dituztenak, eta oraindik ere egunero gara lanean joten dienak, eta makina horren gainean lanean aritu zienak, haiek grabatu genitun, makinaren inguruan sartu, eta orduan guztiari konjuntuari arte pixka bat eman genion bideoa atseginagoa izan den. Parte didaktiko hori eta zehaztasunik galdu gabe. Hasierako aurreneko bideoan formula oso dotore bat jarri zuten gure artistek, integral horietako bat, eta sartu orduko zientzialariek esaten, formula hori ez da. Horiek formulak irakurri egiten dituzte. Orduan ez da ezer aidean. Mapeatzeko aurreneko marratxo horiek egiteko 2 lagun aritu ziren 9 egunean 12 ordu lanean. Makina barruan, ze piezatxo asko dauzka. Eta gero 10 bat lagun, talde bat osatu gendun, zuzendaritza bat, produktore laguntzailea, gidoitzailea, pelikula bat egiteko behar diran, lanpostu guztiakin osatu gendun talde bat, eta 2 bat hilabeten haitu zian bideo hori egiten. Produktua oso aberasgarria izan da, ze teknologikoki ere beraiek jartzen zuten eskaeratako bat zan, sistemak mantenuri gabe funtzionatu behar du 6 hilabeten. Eta hortik asko ikasi dugu. Hau da, eguneroan 100 pertsona pasatzeko behar hori, eta hori 1000 kilometrotara dagoen toki batean egin behar izanak, teknologia garatzen, automatizazio teknologia garatzen eta asko lagundu du. Donostia, ikusentzunezkoen berrikuntza poloaren platoetako bat. Mapin bat prestatu digute. Mapin bat da proiekzio bat 3 dimentsiotako superfizie baten. Eta pixkat superfizie horrekin jokatu efektu batzuk sortzeko. Mapin bat iteko behar deuna da superfizia, proiekzioa, eta gero edukin bat. Kontatu nahi deun histori bat. Softwarea moldatzeko, guk pentsatu egin behar deun gauza dela hartu eta lehenengo daukagun superfizie hori landu egin behar dugu. Eta gure softwarearen bitartez egiten duguna da plantilla bat sortu. Orduan, puntu bakoitza eta dena markatzen jun, eta behin ja plantilla egina daukagunean, edo zein edukin sartu dezakegu. Argi itzali, hasteko, eta gero iluminatuko dugu guk landu nahi duen superfizia. Eta behin iluminatua daukagunean, gure softwarearen bitartez hasiko gea erpin bakoitza markatzen. Eta hori dena markatzen duen heinean, plantilla sortzen joango da. Argi itzaleko dugu. Lana, argiaren bidez objektuen gainazalak marraztetik abiatzen da. Gero, ordenagailuan lan egin ahal izateko oinarria lortzeko. Kasu honetan, ene izkiaren goiko aldea marrazten ari bira, puntuz puntu eremu bat sortu arte. Gero, lan hori findu egin beharko da. Izkien aurpegietako bakoitzarekin berdin jokatzen da. Helburua, gainazaletako bakoitza ordenagailuan bereizita edukitzea da.
Dagoeneko marraztu dute oinarria. Lanaren lehen zatia bukatu da. Eta ja, plantilla ja sortuta da honean, eta dena bere tokin da honean dena txukunak eta jarrita, orduan hasiko ja bideo ezberdinak edo hor barrun sartzen, halako superfizie bakoitzean. Lehen marraztutako oinarria ordenagailuan landu behar da orain. Horretarako duten software berezia erabiliz. Artistaren unea da, sormenaren unea. Mugimenduak, argi aldaketak, koloreen joan etorriak, soinuak, argazkiak edo bideoak gehitu dakizkieke figurei. Era horretan, proiektore bakarra erabilita, bizirik gabeko poliespaneko bi izkizuri ziren haiek, iluntasunetik ateratzen diren, bizidun objektu bihurtu dira.